Ongi etorri leku bat mila istorio, Mindara elkartearen podcastera. Gaur ez da edozein kapitulu, ibilbide hau Mindararen 15 urte ospatu zitzi egiten ari gara, baina benetan zentzua duen moduan egiten dugu lagunduta. Hirugarren sektoreko hainbat esparrutik gizarte inklusiboagoa, bidezkoagoa eta gizatiarragoa eraikitzen dutenek lagunduta. Aurreko ataletan benetako protagonistei eman diegu hitza, desgaitasuna duten pertsonei, gaur desgaitasuna duten pertsonen benetako inklusioaren alde lan egiten duten beste elkarte eta erakunde batzuen testigantza ezagutu nahi dugu, zirkulu politau ixteko. Erika Martínez, Mindarako zuzendaria. Kaixo. Jose Maria Gerretxe, porrotx bezala ezaguna. Kaixo. Bizipoza elkartetik. Amaia Lizondo, Gipuzkoako Kirol Egokituaren Federazioko zuzendaria. Kaixo. Maialena Arrastia, Gaudenako Aixialdeko koordinatzailea. Kaixo. Eta Amaia Irazusta, pausokakoa. Eskerrik asko. Kaixo zer moduz, ondo? Bai. Bueno, eskerrik asko, hemen egoteagatik. Hasteko zuetako bakoitzak zuen erakundetik edo elkartetik egiten duzuen lanaren aurkezpen txiki bat egitea gustatuko litzaidake, adibidez, Amaia. Ni Gipuzkoako Kirol Egokituen Federaziotik nator, eta gure helburu nagusia orokorrean esan da, desgaitasuna duen edozein pertsonari, kirol ibilbide bat egiteko aukera bermatzea da, testuinguru ezberdinetan, eskola kiroletik hasi, gazte aldian, eta elkarte ezberdinetan, eta zergatik ez errendimenduan ere bai, ez? Baina batez ere kirol aukera hori eskaintzea, Gipuzkoa osoan zehar. Venga, beste Amaia. Gu pausoka elkartean behar bereziak dituzten umen gurasoen elkarte bat gera, eta gure helburua da bai umen eta bai familien bizikalitatea hobetzeko. Orduan batetik egiten duguna terapiak eskaini, bai gure umen bizikalitatea hobetzeko, bai osasun sistema edo hezkuntza sistemak eskaintzen ez dituen terapiak eskaintzen ditugu, eta gero bestetik sare bat sortzen dugu familien artean, gure artean azkenean elkartuz, gure esperientzia partekatuz, horrek azkenean gure bizitza hobetzen duelako. Jose Mari, bizipozatik? Bizipoza elkartea eragile ezberdinok osatzen dugu, eta eragileok elkarte ezberdinentzat eta elkarte ezberdinekin egiten dugu lan, Euskal Herria denona eta denontzat izan dadin, ez? Elkarte horietako batzuk hemen zaudete, beraz, kidea gara, eta gaixotasunak, aniztasun funtzionala, kulturartekotasuna, familia eredu ezberdina, generoa, identidadea, baita heriotzaren pedagogia lantzen duten elkartea dira. Haurren eskubideak lantzen eta defendatzen dituztenak. Eta bizipozaren helburua da, horiek guztiekin sare bat osatu, informatu, sensibilizatu, elkarte guzti hauek zuek egiten duzuen lan hori eta baloreak zabaltzea, eta lan neurrian eragitea. Esan bezala, Euskal Herrian nahi dugulako eta mundua denona eta denontzat izan dadin, eta hori da bizipoza. Euskaratik eta Euskal Herri osoan lan egiten duen elkartea. Oso ondo. Maialen, zure txanda? Hitz potolo guzti horiek eta gero, ni Gaudenatik nator, Gipuzkoako autismo elkartea da, eta familiei eta pertsonei bizitza ziklo guztian zehar, beraien bide lagun izaten saiatzen gea, ez? Txikitatikan, helduar arte ez, zerbitzu desberdina dazkagu, eta hortxe gaude aldegun neurrian esku bat botatzen eta pixkat burruka hartan, ez? Erika, Mindara jadanik ezagutzen dugu. Hori espero, segarrik espero zandeak ikusi gure ikusbidea eta zertan lan egin dugu. Komunitatearekin zerikusi handia duen zerbaiti buruz hitz egiten duzue denok, eta baita askotan beti ikusten ez diren errealitatei buruz ere. Hori egia da, Maialen. Bai, pixkat gure kasuan ikusezinak dianak ikustarazten saiatzen gea, ez? Hori uste dela gure helburu nagusia eta hortako sentsibilizazio prozesuak egiten ditugu, eta hortxe gaude, ez? Gizartean pixka gure espazioa bilatu nahian, ez? Zerbait gehiago nahi? Zerbait gehiago gai? Nik uste azkenean elkarte guztitatikan harremana daukagu, sare bat gea, ze esan naiz eta bakoitzak alor gu adiez kirolean, zuek bizitza ziklo guztian, zuek ere bai, bizipozan ere, alor ezberdinetan, baina denak aigala pixka bat, burruka hortan, gizarte hori inklusiboago izateko, bakoitza bere txikitasunetik, baina nik uste denon artean handitasuna ere behirizte gala.
Bai, elkarte batzuk txikiagoak dira, beste batzuk handiagoak dira. Eta ni uste dut elkarrekin, elkar ezagutu, elkar indartu, eta elkarrekin inurriak izan da, indartsuagoak garela, ez? Eta bueno, ikustarazten dela horrela, pues, guztion lana eta guztion beharrak, eta guztion helburuak. Amaia? Bai, azkenean, zuek esan ez duena, gizarteratze hori, errealitateak gizartean egotea, ez? Zen azkenean, errealitateak agian desberdinak izan daitezke, baino albo batean bizi zarenean, azkenean, zentrora etortzeko dituzun zailtasunak berdinak izan daitezke. Arazoa izan da ere. Ez, orduan sare honetako parte izatea, hori erakusten dugu, ez? Puntu desberdinetatik nola gizarteratzeko eta normaltasunez eta inklusio batean bizializateko ze interesgarria den guztiok elkarrekin egotea. Erikan, zentzu honetan, zein honetan sentitzen duzuen mindaratik entitate izateari utzi eta zerbait handiagoren parte bihurtzen zaretela? Nik esango nuke guztion artean, elkar ezagutzen jungeran inean, azkenean, mindara oso txiki hasi zen eta gutxinaka handitze prozesu horretan bidelagunak izan ditugu, bai Bizipoza, Pausoka, Federazioa, Gautena eta hainbat beste elkarte, eta nik horre esango nuke konturatzen zera, harremanak sendotu, balioak, helburuak partekatzen dituzunean beste elkartekin eta sinergia horiek egiten ditugunean, hori txiki izatetik elkarrekin handi izatera lortzen dugula bide hori, eta hor egin genuen nik uste, bai. Jose Marirekin hitz egingo dugu, Bizipozan asko hitz egiten duzue auzolanaz, sareaz, zer gertatzen da sare horrek benetan funtzionatzen duenean, bereziki desgaitasuna duten pertsonen inklusioaz ari garenean? Bueno, deno dauzkagu jaiotzen garenetik hiltzen garen arte, gaitasunak eta ahuleziak. Deno daukagu zer eman, zer jaso, zer ikasi eta zer irakatsi. Eta guri iruditzen zaigu, baina bizi dugun mundu komplikatu honetan, nun telebista piztu eta bazterkeria, zapalkuntzak, hor agerian ikusten ditugun egunero, importantea dugula komunitatea indartzea. Hasi etxetik, etxea, familia bada komunitate txiki bat, lagun artea, eskola, kalea, herrigintza, administrazioa, bakoitza berean lan bat egin behar du, eta elkarrekin komunitate handiago bat sortu, ez? Eta saretu behar dugu, elkarrekin egin behar dugu, norabide berean, balioak oinarrian jarriz, partekatuz, zer bestela, hor daukagu telefonoa, hor dauzkagu sare sozialak, hor dauzkagu egunero ikusten ditugun indar eta ideia errazionario horiek, askotan bazterkeria bera ere bustatzen dutenak, eta horri erantzun behar diogu, eraikiz eta elkarrekin eta saretuz eta balioak eta koloreak aurrera eramanez, ez? Eta hori da saretzea, hori da auzolana, eta hori da egiten ari garena eta egin beharko dugun aurrera begira ere. Zuzen zaudete, berarekin, Maialen? Holaxe da, ez, indikan gure kasuan 40 urte daramagu hontan eta pausuak, aurrera pausuak ondia, baina indikan ikusten dugu, ez, gelditzen dela gauzak iteko eta zuek bezala, argi ikusiko zute zuen egunerokotasunean, horre indarra inbat. Begirada aldatzen jundala, eta aurrera pausuako da, ez, eman diala, baina oraindik askotan kontuatzela, hemen ere falta da, ez, edo emate dituzu alako, ez dakit, disgusto txiki batzuk edo, esan ez zela, uste non ja txartatu zehola, ez, begirada hori eta zerrai falta zaigu, ez? Bai, askotan ikustituzu familiako dela urte batzuk gauza batengatik burrukatzen eta pasatzea 6 urte eta famili berriak aurkritzen dituzu berdinagatik burrukatzen eta esatez, ez? Ze galdu da hemen bidian, ez? Oste pasada hemen, ez? Hortxeo bargea presente eta benga, ez? Piko ipala, ez? Bai, hori da. Eta Maiak esaten zuen bezala, nentzako ere profesional frustrazio hori kudeatzea Bai. Nik ulertzen dut familientzako frustrazio hori garrantzitsua dela, burrukatzea, baina profesional bezala ere bizitzen dugunok potentea da. Beno, denok partekatzen duzuen zerbait dago, pertsonekin lan egiten duzue, familiekin, askotariko errealitateekin, eta egunero ikasten duzue ziur nago, dago gurekin partekatu nahi duzuen esperientziarik? Pentsatu,
nik esperientzi bezala, edo pixka eta hausnarketa zuek esaten zenuten arira, nik nahiko baikorra naiz. Eta egia da, hor bidea asko dagola egiteke, baina bai aniztasun funtzionalean edo bai bizitza orokorrean, gizartearen edo gizakiaren eskubide bezala. Usteet, atzera begiratu beharko genukela eta esanez, ja onaino iritsi. Ez dakit noraino iritsi behar dugun, baina guazen egitea, ze bilbide egin dugun, orduan merezi duela. Egiten ari garen borroka hau, egiten ari garen lan hau, merezi duela, pixka eta aurrerago iristeko, ez? Eta horren adibide da, elkarteak sortzen direnean, elkarte asko funtzioa oso egokia ez badute desagertu egiten dira, ez? Zuen elkartea zer esanek 40 urte, zuenak zuek 15, bizipoza ere oso gaztea da, baina argi dago geroz eta zabalagoak gera geroz eta indartxo, handiagoak edo txikiagoak, Jose Marik esaten zuena bezala ez, baina geroz eta indartxoagoak gera, eta hori argi izan behar dugu orduan. Uste hori, ez dakit elkarte bakoitzeko adibide bat jar genezaken, ez? Bueno, bakoitzak. Baina nik uste niretzat aldarrikatu behar duguna egindako lana ze garrantzitsua izan da, ze aurrera pauso eman diren, hainbat aurrera pauso gelditu behar dira. Atzera pausoak ere eman ditugu, hori argi dago. Baina beti hobetzeko, orduan, egiten ari garen lana oso eraginkorra. Jose Marik esaten du baietz. Nik uste, egia da, atzera begiratuz gero alare, 20 urte, osea, nik horre jartzet pixkatzea, eta esatet, pertsona batzuk ezkutatuta bizizian. Esan nahet, holaxe, ez? Gaur komunitatearen parte gea, zentzu askotan. Esan nahet, parte hartzen dugu Gero eta gehiago. Gero eta gehiago, ez? Eta hori ez daztu behar. Esan nahet, hori da kriston pausoa, egiteko egongo da, baina erdigunean egotea toki batzutan, Oso ondo, oso ondo. Jose Mari, kultura zeharkakoa da eta ikusten dugun bezala oso eraginkorra balioetan hezteko eta aniztasuna sustatzeko, okeral nago? Kulturak egiten gaitu persona. Kultura laguntzen dugu gure burua ezagutzen, komunikatzen, lagun artea sustatzen, lehiakortasunari gabe. Munduaren aurrean gure tokia aurkitzen eta mundutik ere jasotzen, ez? Eta nik uste dut, adibidez, kirola garrantzitsua den bezala eta are gehiago kirol federazioak egiten duen lana kontutan hartuta dala denontzako egiten duena, ez? Eta denon erritmoak eta beharrak errespetatuz, eskola kulturare beharko genukela. Txikitatik kulturan hezi, kulturan hazi eta hortikan pertsonen artean aurrera egin, komunitatea indartu eta herri osasuntsu bat sortu, ez? Eta egia da, gure herria auzolanean, elkarlanean, herrigintzan, beti funtzionatu izan dugula hori zorionez, bide asko egin dela, oso emankorra, aberatsa, beste lurraldeekin konparatuta hobeto gaudela, baina beti ere erronka berriak ere badauzkagula eta asko egiteko ere ez. Eta horregatik da kultura oso importantea eta sustatu beharrekoa. Beno, azken finean programa edo zerbitzuetatik haratago geratzen dena da pertsonak, haien prozesuak eta nola sentitzen diren gizartearen barruan, ez da? Hori egia da. Bai, netzat, klabe bat da, uste gutako edozeinek pertsona erdigunean jartzen dugu, eta nik uste edozein interbentzio, edozer gauzetarako hori dela, ez? Importantena bida, nik aste honetan nola etortze zait, praktiketako ikasle batzuk etorri dira, ez? Eta askotan esateiet. Ez dakit ze ikasiko zuen edo zertarako denbora emango duen, baina behintzat, ez dakit, argibide hau, zentratu pertsonan, bere kontestuan, bere testuingurua eta garrantzia eman pertsonari, ez? Hori da zerbait importantea zaigu pertsonak inite dugu lana, eta ez dakit, gure balio hor dago, nik uste. Erika? Guztiz oso. Gure mankomunean jarriko nuke hori, ez? Beti aurra edo pertsona erdigunean eta zerken baten digu guzti hori, ez? Eta amaiako esan du bezala eski pertsonekin lan egiten dugu. Orduan. Bai. Oso ondo. Zuen erakundetatik hainbat programa eta zerbitzurekin lan egiten duzue, sentsibilizazioz, prestakuntzaz, eta aholkularitzaz gain, zein da balioa hemen? Ekintza bakoitza bereizita ala multzoa osoa? Multzoa. Multzoa. Ekintza isolatu batek ez du eraginik, ez du inongo garrantzirik,
Agian aurrera pauso garrantzua bat izan daiteke, ez, gaur komentatzen genuna, gazteak kanpoko udalekutara juteko aukera izatea, hori, hito bada, ez? Baina horrek guztiak ez dauka inungo eraginik, azkenean gizarteak gauzak euria bezala da, askonan guzti egin behar da kontzeptu honekin, balore honekin, eta hori tantaka azkenean gizarteak blai geratuko da. Elkarteek haientzat egiten dute lan, elkartearen parte direnentzat, baina denontzat egiten dute lan. Azkenean ari gara sortzen lan bat, denontzat, denoi eragiten diguna eta komunitate bat sortzen duena, ez? Hori oso importantea da. Batzutan igual azte zaiguna ere denon ardura dala, ez? Osea, esan nahi askotan, elkarteengan pixuoi jartzen da, ez? Zuen zer egina, bai, bada alde batetik, baina gizarte osoarena da ere, bai, ez? Bai, askotan inklusioen inguruan hitz egiten dugu, eta inklusioa hortxe gaude, ez, burruka hartan, baina gizarteak bai zer esan handia daka, ez, eta gu gerturatu gaitezke, baina bestien besuak irekiak uki behar ditugu, ez, zentzu hortan, orduan. Nik hor uste, ezberdintasun garrantzitsua dagoela txip aldaketa horretan, hau da, zailtasuna duen pertsona bati, argi dago gaur egun gizartean gehienek pentsatzen dutela zerbitzuak behar dituztela, ez? Ordan hori onartuta dago, baina zerbitzu ematetik aldatu behar da eskubideak izatera, ez? Ez da gara, nik zailtasuna daukat eta nik tirita jartzen dizut, gizarte bezala edo instituzio bezala, edo, ordan, maila hori guztiz ulertuta dago eta onartuta dago, baina aldaketa izango da, ez, zu ni bezala zara eta eskubide berdina daukagu, lan egiteko, aisialdia izateko, bizitzeko, ez? Ordan hori hauztet, zerbitzu bat ematetik eskubidea izatera, uste dela. Eta azkenean hori gurela, eta hala da, denetan. Egiten ari geren lanari esker lortzen ari gera, zen uste hori ere aurrera pausak eman dira. Erronkei buruz, berriz hitz egingo dugu. Non jarraitzen dugu huts egiten gizarte gisa? Zer pentsatzen duzue? Venga, Jose Mari. Bueno, leheno aipatu dugu zer garrantzitsua den familian lan egitea eta balioa transmititzea. Eta askotan aurrei eskatzen dugu, ez, haiek hitz egin dezatela, baina gugatik hasi behar dugu. Gu ere zaurgarria gara. Gu badauzka gure sentimendua, gure pozak eta gure ametsak, baina baita gure tristurak eta gure minak. Eta gu geuk hasi behar dugu, pixkat geureak ere partekatzen, azaltzen, komunikazioa izan dadin integrala, ez? Eta iruditzen zait, komunikazio hori, ez, borobil batean eman behar dela, borobilak osatu behar ditugula etxean, lagun artean, eskolan, herrian, administrazioarekin, denbora behar dugu horretarako, espazioa behar ditugu horretarako, etxean izan daiteke afaria, merienda tarte bat. Behar dugu denbora, espazioak, hitz egiteko, komunikatzeko, adosteko, bidea egiteko, eta dauzkagun erronkei aurre egiteko, ez? Eta nik esango nuke borobilak behar ditugula. Eta gure borobil txikitik konponduko du mundua. Baina ez gaitezen txikitik eta espazioa eta denbora eta rekonozimendua ematen lan guzti hauei eta realitate guzti hauei. Ados zauden? Bai, guztiz. Eta nik aldarrikapen txiki bat egiten, administrazio publikotan, ez? Osea, azkenean, Amaiak lehen esan du, guk jasotzen dugu pixu hori, zama hori, elkarte txikiek aurrera namaten ditugu helburu eta misio batzuk, gure neurrian eramangarriak direna, baina instituzio publikoetatik eramango bat ziren, beste modu batean, ez? Eramango ziren, eta horrere, nik uste ardura puntua, ez dakit noraino, baina hor konpentsatu beharko litzateke. Eske, askotan ematen du hirugarren sektoreak lehenago detektatzen dituela beharrak, ez da? Bai, nik uste diferentzia pixkat hor daola, ez? Nik leheno aipatueten gu pertsonekin gaude eta instituzioetan gehi gaude estrategiak, nola, ez? Kalkuloa, gauza, esan nahi. Ez dute pertsona ezagutzen, hori da, hor dagoen registroan agertzen den beste filan beste listado bat, ez? Baina nik hori normal ikusten dut, hau da, beharrak hirugarren sektoreko elkarteak ezagutzea, eta hori uste, hortarako egon barko ginetekela, bakarrik beharrak detektatzeko. Uste, guk aldarrikatu behar duguna, guk beharrak detektatzen ditugu, sinestu beharra hauek ditugula, eta zuek eskaini behar dituzte zerbitzua. Orduan nik askotan,
askotan esaten dugu, jo, diru laguntza hau jaso dugu, ze ondo, eskerrik asko zuen guri. Zuen lana egiten ari gara. barkatu. Hala da. Orduan, guk beharra, eta egia da, nik ez dut nahi goian dagoen norbait, goian edo, bueno, esatea nik zer behar dudan, edo nire beharrak, elkarlanean diseinatu ditzakegu gure beharrak nola asetu. Bai, eta hori, Eta hori da hirugarren sektorea, onuragarriena, hortarako gomarko gineateke zeren, ezinezkoa da gobernuko instituzio batek gizarteak dituen behar guztiak ezagutzea, eta gainera beharrak aldatuz doaz, gizarte aldatuz doaz, eta ezinezkoa litzateke hori gobernatzea. Baina, ni beharrak barkatu, baina ardura zurea da, orduan, eskerrak zu niri askotan. Baina entzun gaituzu, ez? Osea, entzun Bai, gure entzun hitza. gaituzu, bai. Osea, netzako hori, nik askotan sentitzen dut ere, ni bulegoan nago, eta kudeatzen dugu, estrategiak, osea, horretan egin gurtiltzen gehiago elkarte bezala, ez? Baina batzutan beharrako daukat, palara juteko, piztinara juteko, eta ikusteko nola ari diren garatzen saioak, ez? Gero nik defendatuko ditudan saio horiek, ekintza horiek, estrategia horiek, eta hori batzutan zaila da administrazio publikoan aurkitzea. Eta hobeto sostengatuak egon behar gehala, ez? Osea, gaur egun eskerrik asko eta hori aldez aurretik sostengua potentia da, baina hala eta guztiz ere guk egunerokotasunean ikusten ditugun egoerak, oraindikan ez daude sostengatuak, ez? Eta igual aisialdean dela niri gehien tokatzen zaitela, orain gaude momentu batean, ez dela oso momentu ona egia esan, eta eskubide bada aurrena, eta orain momentu honetan, nik hor dilema handia dazkat bere eskubidea da, no ez? Ez gaudelako oso ondo sostengatuak zentzu hortan, ez? Eta, administrazioak uste du, paseo bat ematea dela eta listo, eta aisialdia gure familientzat, familia guztientzat, askoz gehiago da. Bai, importantea da administrazioan sensibilidade bat izango duten pertsonak egotea, gerturatzea, elkarte guzti hauei eta egiten duten lanari, eta ikusi beharrean periferiako zerbait bezala, lagundu behar den zerbait, pixkate erdigunera ekarri behar dira errealitate hauek, ze leheno aipatu dugu, errealitate hauek, behar hauek erdigunean jarrita denontzat direla gero onurak, ez da. Eta erdigunean jarrita denontzako herria egiten dugula, ez? Denok ateatzen gara nolabait onuradun. Eta ni uste hori behar dela, ez? Sensibilitate bat, espazio bat, denbora bat eta erdigunera ekartzea. Barkatu, nik esan nahi nuen aldarrikapen hau egin ala, daudela horrelako pertsonak ere, ez? Osea, aurkitzen ditugula, ez? Oskena ez dela hori da. Importantea da. Esan dugu, ez? Zorionez Euskal Herrian, ez? Igual alderatuta beste herrialde eta lurraldeekin, aurreago gaudela, ez? Eskubidetan eta barrez. Baina, guri dagokigu ere pixkat erronkak ere aurreago jartzea, eta, benetako inklusio edo benetako elkarbizitza edo denontzako toki hori pixkat horren bila joatea eta lortzea. Oso ondo. Bukatzeko, etorkizunari begiratzen badiogu, nola imaginatzen duzue gizartea? Adibidez, 15 urte barru, gutxi gora bera. Leheno haitu gara hizketan, gure artean, joan den abenduaren 3an, atzegik Donostian bulebarrean eta gero principal antzokian antolatu zuen ekimenean, lehen aldiz aldarrikapenak izan zuela bere tokia, ez? Eta kartelak ikusi genituen eskuetan, eta lan eskubideak, eta formazioa, eta etxe bizitza, eta ez dakit, ez, gu egia esan, area jo ginen da inpaktatuta gelditu ginen, ez, hemen gaudenak. Eta nik uste ez aurrera begira, pixkat, importantea dela, ez, ahaldunde hori, indar hori, ikustea eta haiekin batera joatea elkarrekin, ez. Eta nik uste, hori, ahalduntzea, indartzea, positibotik, baloratuta lortu dana, baina indarra ginez aurrera egitea, pixkatez. Ze gehiago, Maia. Jatzen ari dira.
Nik uste dut importantea izango dela, aldarrikapen horiek, esan nahi, gazte horiek entzutea, ze behaiek dira etorkizuna, ez? Esan nahi, agian aurrekoek ez dute eduki aukera aldarrikapen hortarako, gidatu diete ja zer egin behar duten, ez? Eta nik uste dut orain badatorrela igual belaunaldi bat, bere eskubideak eskatuko dituna, eta horrek igual beste eszenatoki batera eramango gaitu, bai. Eta beharrezkoa, erabat gainea. Bai. Bai, nik uste dut, politika egiterakoan edo legediak edo delakoa, uste dut ikasi beharko genukela aniztasunetik diseinatzen, ez? Eta ez guk eszepzioak edo salbuespenak izatea. Zen azkenean beti gera, azkeneko salbuespena lege baten aurrean edo dekretu baten aurrean, orduan gizarte anitzago bat benetan gizarte anitza dugula kontxiratzen badegu, kudeaketa edo politikak egiterakoan aniztasunetik diseinatu beharko litzateke, eta ez, gizonezko txuri heteronormatibo horren egituran, ez? Kapazitismoak alde batera utzita, kultural aniztasuna kontuan izan da, orduan, niri gustatuko litzateke hori, bai hezkuntza politikak edo zer gauza egiterakoan diseinu horretan, aniztasunetik egitea, eta ez guk salbuespenak izatea. Bai. Beno, badakizue, Jose Mari. Adibidez, Gautena gero eta pisu gehiago kudeatzen ditu, zen haur eta gazteek daukate eskubidea aizirako, kulturarako, kirolerako, harremanetarako, laneako, bizitzeko, autonomoak izateko, bai aurra gazteek, bai familiek, eta ni pixkat bai Azpeiti, Marea Urdinak, bestea, eta hor, Gautena pixkat hori ere aurrera eramaten ari da, ez? Eta gero adibidez, erronka bereziak ere bauzkagu, ez? Kulturartekotasunarekin adibidez, gaur egun Euskal Herrian mundu osoko pertsonak dauzkagu, ez? Harrera egin behar diegu, elkarlana egin behar dugu, eta hor adibidez bai bereziki eta hezkuntzan eta bezalako arlotan behar dela inbertsioa, behar dira protokoloak, behar dugu herri bezala gai izan Euskal Herri hau izan dadin denona eta denontzat, ez? Eta hor erronka potentia dauzkagu, ez? Erronka berriak dauzkagu, ez? Eta horiei adi egon behar dugu eta denon artean elkarlana egin, eta bitartekoak eskaini. Horrekin geratzen gara, Mindarak 15 urte bete ditu, baina gertakari honek bidea partekatua dela gogorarazten digu. Leku bat asko dagoela eta zalantzari gabe 1000 istorio. Azken galdera bat, Mindara hitz bakar batean definitu beharko bazenute, zein litzateke? Niretzako nik inkulazio emozional potenteak atonekin, Mikel bere garaian gurekin, elkarrekin hasi ginen bide honetan, ez, gu gazte ginela, orduan niretzako gaindikan altxor txiki bat, ez, horre elkarte txikia, bere goxotasun horrekin, igual gure kasuan oso handia da eta beste modu batea bizitzen dugu, eta Mindara gaindikan badakazute altxor txiki hori, ez, familia, ezagit. Hori ekartzen niri. Mikel beti gure buruan, Beti. Amaia? Nik esango ete bai, niri federazioan hasi nintzanean Mikel izan zen nire gidari, eta nik Mindara etxe bat bezala ikusten dut, oinarri sendoa daukana, lehioak irikitzaituna aukera berriak sortzeko, eta goxo hartuko zaituna. Ze ondo. Jose Mari? Nik esango nuke eguzkia dela. Berotasuna ematen duelako, goxotasuna, argia eta bizitza, eta bizipoza ere bazarete. Amaia? Beste poesia ondoren. Nik uste denona, ez? Denona da eta denontza dara. Zen azkenean, benetan ez dago pertsona arazo zehatz batekan pentsatzen ari den zerbait, ez? Pertsona guztientzat pentsatzen duelako. Azkenean etxe horretan guztiak gaude gustora, eta uste denona dela. Hori da zen azkenean, beraien ekintzetan ez dute bakarrik beharrak dituzten ezintasunak edo aniztasun funtzional duen ume horietan pentsatzen, baizik eta horiek herrian txertatzen dituzte, ez? Orduan, nik denona. Erika, ondo, ez da? Oso polita, niri horrelako hitzak entzutea eta gainera guregatik, ez? Elkar ezagutzen gara laia urteetatik, polita eta unkituta.
Normala. Niretzako Mindara familia bat da, ez? Eta zuek ere horren parte zarete, osea, Ze ondo, pues horrekin geratuko gara. Eskerrik asko guztioien hemen egoteagatik, eta eskerrik asko ibilbide honetan gurekin egon zareten hoi. Agur esaten dugu, baina hau ez den itxiera bat, jarraitzea baizik, zorionak Mindara, urte askotarako. Bueno, kantatuko dizuegu zorionak zuri, Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Mindara, zorionak beti, zorionak eta eskerrik asko.